Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Baionara etorri gara. Hemen RTZ kolektiboko kideekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten konkista diskoa ezagutzeko. Hemen, Zizpa gaztetxean eman zituen taldeak bere lehen pausoak, bertan antolatzen ziren rap ikastaroetan. Magneto aretoan ariko da taldeak gaur zuzenean, eta gu taldeko kideekin elkartuko gara disko berria murgiltzeko. Dakienak beti badu iritzi ustez doainik epaitzeko garrantzi mamuak betiko nahi ditute izatu hemengo jendea japarekin ezi nork errandu gizonen mundu nork dena bere ganatu nork sines mena zabaldu nork genero ailotu jams doria arkanakaze. RTZ kolektiboa 2021 urtea inguruan sortzen da Baionan. Rap musika era kolektiboan jorratzeko asmotan. RTZ kolektiboa sortu zen COVID garaian, Baionako Zizpa gaztetxean. Ideia edo lehengo helburua zen rap tailexak egitea, idazketa tailexak, ikasteko edo zain instrumentaleta idazen. Eta lau ginen beti heldu zirenak, beraz hortik aurrera joan den urtetik hasi gira pentsatzen zergatik ez talde bat egin, eta gerozik proiektu bat atera eta talde bat egitea erabaki dugu RTZ kolektiboa deitzen dena. Bai, rap tailexa Zizpa, eta txiki dugu izen hori, eta gehitu diogu kolektiboa besterik ez. Aski simple hola, eta ongi atera zaigu nik uste. Eta azken finean, hau da abentura kolektibo bat ez, eta jamunduan oso zaila da igotzea bakarrik eszenara, eta kolektiboaren bitartez errestasuna ematen du. Eta guk hainitz sinisten dugu abentura kolektiboetan, hau baita polita, gure iduriko. Beraz, horrendako eman genion kolektiboa bigarren izen gisa. Bai, astapenean hasi gira oianek errandu gaztetxean, eta nahi ginuen pixka bat ere atera gaztetxetik. Esena batzuk egin, hemen iparaldean eta pixka bat ere bai egoaldean. Gure asmoa zen atea irekitzea eta ateratzea beraz gaztetxetik. Baionako Zizpa gaztetxean egiten diren rap tailerretan eman zituzten lehen pausoak. Gerora, RTZ kolektiboa izango zena gauzatuz. Bai, garrantzitsua da bai. Eta gaztetxeak guretzat dira eskolak, esenan izaiteko eta esena potxoloagoak egiteko gibelean. Bai, Ibanek esan duen bezala ez, azken finean gaztetxeak dira sekulako eskolak, eta gaur egun nire ustez talde batzuk hasteko saiasten dituzte ez, gaztetxeak. Eta nik uste gure kulturarentzat sekulako xantza dela, sekulako eskola, eta begiratzen baldin badugu pixkat atzera begira, ikusten ditugurarik Begitxarrak bezalako talde bat, Gorka Urbizu hasi zen gaztetxe batean, garaian Bende eta Peiorekin ere gaztetxeetan hasi ziren. Eta ni ustez gogoan atxiki behar da hori, eta beharrik hor direla gaztetxeak, gure kulturarentzat. Bai. Egun 5 lagunek osatzen dute RTZ kolektiboa, 4 rap abeslari eta DJ bat. Beraz, hasiko naiz gaztenarekin, Oian, OPH, bokalekoa da, eta sartu zen hori kolektiboan 2021 urtean. Gero bada Olivier, TLM, Baionakoa, bera astapenetik ere kolektiboan da. Iban, beraz Frelaziat, Garaztarra, eta ni Endaiaja, Xabi, beraz Petri. Bai. Erabaki zelarik hori disko baten sortzea edo EP bat, hor hasi ginen lan egiten DJ Wallekin, Angelun, eta segurako ekarpena izan zen guretzat. Gure espezialitatea edo da, naiz eta denek instrumental berdin haukan, bakoitzak gure idazteko manera dugu, gure floa, eta hori da guk maite duguna gure taldean. Ez gira denak Baionakoak, beraz nahi gauzu koplak idazten ditugu etxean, gehien bat, eta gero estudiora joaten garerarik hor errepikarekin hasten gira, eta hor hasten da gehiago talderana. Baina egia da koplak askotan bakarrik idazten ditugula etxean edo ganbaran. Hori segur, bakarrik ez duen sekulan hori eginen, eta kolektiboki hori egiten dugu, eta adibidez Oian gaztena da, bere lagunak baditu, Petrik ere, nik ere, eta nik Garaztarra, haiek Lapurdikoa, eta lagun guziak hurbiltzen dira, beraz atsemaiten dugu bai, badela toki hori hemen, eta nahi dugu segitu bai.
Comme on le dit dans le morceau qui ouvre le concert d'habitude, dans mon couplet en tout cas, il y a une phrase qui dit « L'ouverture d'esprit n'est pas une fracture du crâne ». Je pense que ça représente tout à fait les valeurs du collectif. C'est plusieurs personnes de plusieurs endroits qui forment un tout, une entité qui est RTZeta. Et c'est ce qu'on veut vraiment porter sur scène et dans nos valeurs en général. C'est la communication, l'alchimie, on parle beaucoup. Effectivement, il y a beaucoup d'influences différentes, étant donné qu'il y a une différence d'âge aussi. On est de plusieurs générations différentes. Il y a OPH qui est le plus jeune, moi qui suis le plus vieux. Et on arrive à tous se retrouver autour d'une passion commune pour la musique, de l'amour du hip-hop. Et c'est tout ça qui fait qu'on arrive à faire un projet comme Conquista. Lehen belarri prestani hau bizi Euskara hizkuntzak ezin gaitu biak berezi Ez eta ez giren hizkuntza berarekin hasi Alere mantentzea guk dugu merezi Hizkuntza eta elkar laguntza Zuzara gugara zainduz Euskara Mintzatu nahi duzu bezala ukan gabikara Gure hizkuntza ez galtzea garrantzitsuena da Zerbaitetan nahiz okertu bertutu lehertu Galdera horren bosatzeko Zergatik berta ikertu eta aztertu Euskara zer den jakiteko Alizo hartxik bat badut denentzat errateko Rap doinuak oinarri dator RTZeta kolektiboa. Musikalki anitza da eskaintzen dutena. Taldekide bakoitzaren eraginak medio. RTZeta oso idekita askea da. Hastapenean, egia da taileretan bumbapa lantzen ginuen, gero hasi ginen drila egiten, eta geroztik egira zergatik ez dena saiatu, hasi gira trap egiten, techner denetarik, eta orduan oso idekia da, eta RTZeta ez da bakarrik estilo bat. Bai, ze azken finean Euskal Herrian bizi gira eta badakigu gure herrian ze importantzia izan duen rockak adibidez edo beste estilo batzuk. Eta guk gaztetan, ibiltzen gineari gaztetxeetan edo estatuetan entzun izan dugu musika hori, entzun izan ditugu hitzak ere, baina hori guk hitz horiek gaur egun japaren bitartez edo entzatzen gira berpizten hori. Egonen gira dira japan, baina zendako ez, guk nahi ditugu gauza desberdinak egin. Ipatu dugu instrumentalekin ere bai, beraz ikusiko, baina bizikidekiak dira. Influenziatu haituzten taldeak dira denetarik bada, baina gehien bat talde frantsesak, belgikakoak, talde edo japlariak. Badia ere estatuatuak, Euskal Herrian errango nuke hodei ze badugu gure diskoan. Maite ditugun japeroen nahasketa bat egin dugu eta diskoan entzuten alda. Bizi, bera, riprest, hau, bizi, bera, riprest, hau, bizi. Abeslari bakoitzak bere izaera du, eta horrek egiten du berezi eta erakargarri RTZeta kolektiboa. Nik ekartzen dudana pixkat taldean da gehiago freskotasun hori ez gelditzeko pixkat eskola zaharrean, eta hori frelekin batera gazteenak girenez saiatzen gira eskola behia pixkat garatzen eta erakusten ez dela bakarrik bumbapa baina denetarik, eta hori da nik pixkat ekartzen dudana freskotasun hori modernoa den estilo hori. Fite japatuz, autotunarekin pixkat, eta hori pixkat garatzea modernoa den guzia. Nik melodia asko maite dut, errepikak, baina ere denok bezala japeatzen instrumental batean. Eta gero kalkuluak ez ditugu bat ere egiten, hartzen dugu instrumental bat eta lantzen dugu nahi dugun bezala. Ez dakit rap mailan zer dira ekarpenak, gauza da gero behar nik taldeari lasaitasuna edo bai antolakuntza ekartzen diot taldeari, eta ustez kolektibo batean ere behar da lasaitasun doi bat eta norbait hori kudatzen duena pixkat hori guzia. Donc moi c'est TLM, membre du collectif RTZeta. Et ce que j'apporte avant tout, c'est mon expérience dans l'écriture et dans la vision de la musique, étant le plus ancien du groupe. Soinu mailaren beste aldean Digi Igual aritzen da. Abeslariekin elkarlanean baseak lantzen ditu. Oinarri sendoak finkatuz gainetik rapeatzeko. Bai, Igual duela espaldi ezagutzen dugu. Hortako lan mota bat atxeman dugu. Batzutan atxemaiten dugu instrumental bat edo YouTubeen edo beste gune batean eta berriz moldatzen dugu berarekin. Edo batzutan melodi bat emaiten diot edo beste batek eta gero edo gitarra batekin edo piano batekin moldatzen dugu.
eta berak dena egiten du, instrumentala, gero mix eta masteringa ere bai. Beraz, berak gabe ezer gira, hortako haintzatzen gira berarekin bai. Pour créer une instru, il n'y a pas de recette magique. En général, je pars d'une idée qu'eux m'amènent, qu'ils ont eu une inspiration. Ça peut être soit un rythme spécifique, soit une mélodie qu'ils ont déjà en tête. Moi, je travaille principalement sur Ableton Live, qui est mon logiciel phare. Après, je suis formé sur un petit peu Pro Tools, sur Fruity Loops, etc. Voilà, et on va dire qu'au niveau des instruments, moi, je travaille énormément en numérique, avec des VST, etc. Après, je travaille à partir de samples. Là, récemment, on a fait aussi quelques enregistrements d'instruments acoustiques parce qu'ils voudraient intégrer ça à leur musique. Mais voilà, en fait, je travaille un peu tout ce qui se fait, du sample, de l'enregistrement ou de la compo. Voilà. Kolektiboaren estudioko lehen lana Konkista izena darama. Eta 7 kantuz osatua dator, 22 minutuko iraupenean. Kolektibo A, deitzen da RTZ, eiten dut gaizketa, esalatu errezeta. Eta tartekan, garazin edo kanetan, sortu zizpartetxean, handitzen iparaldean, kontzertuetan, fesibaletan, jendeak dira egarri, zure indarra ekarri, gure mundura etorri. Kontzertu ez gira aldatu, esena gainean plazera dut hartu, sua eman ez esan ez bakatu, bukeran nik dut hautsak. Zer egin eta norrekin eta konfetza behar dut, zer egin eta norrekin eta konfetza behar dut. Zer donik, ikusita ikasi, zer dogik, ikusita ikasi. Konkista diskoan hori leherik hasi gira irailea aldean, eta konkista hortan aipatzen ginuen hori estilo desberdinak, eta egia da bakoitzak bere zitasuna duela, baina bakoitzak bere estiloa atsebaiten aldu proiektu hortan, 7 kantu dira, bada drilla, bada trapa, boom bap, denetarik, badira errepika oso efikazak, bada denetarik, eta bai orduan proiektu hori entzutea zinez merezi du. Konkista guretzat zen erakustea Euskal Herrian japa bizitzen dela, eta guk biziarazi nahi dugu. Eta gure konkista nahi ginuen egin, beraz pasatu kontzertuz kontzertu, gaztetxeak egin, iparraldean, hegoaldean, eta enentzat hori da konkista bat, eta japaren bidez nahi ginuen egin, beraz gure konkista. Konkistaren grabaketa egin dugu Angelun, DJ Wallekin, beraz hasi gira soinu batzuk egiten, eta bat egin dugu, gero egin dugu zenako ez 2, 3, 4, eta azkenean 7 atera dira. Eta batzutan idazten ginuen adibidez errepika bat han, baina etxean ere hainitz eta asko lantzen dugu. Idazten dugu gure ganberan, logelan, eta gero bukatzen dugu han estudioan serioski DJ Wallekin. RTZ kolektiboa euskaraz rapeatzeko sortu da. Argi zuten lehen gauza, oinarri nagusia euskara izango zela. Euskaraz ere, rapeatu daitekela erakutsiz. Bai, hori da guretzat garrantzitsua zen erakustea Euskal Herrian bazela japa euskeraz, eta hortako gehien bat euskeraz egiten dugu. Eta erakusteko ere egiten aldera Frantzian egitenen jap estiloa Euskal Herrian ere egiten aldera euskaraz, eta hori zen gure helburua pixkat, garatzea Euskal japa Euskal Herrian. Bai, nahi ginuen erakutsi frantsesei euskaraz ari girela japeatzen, eta euskaldunei frantses kultura badugula ere musikalki, japarekin, eta denok ari gira gure euskalkiarekin, ni Baxena Fartaga naiz, Lapurdikoak Petri eta Oian, eta hori nahi ginuen erakutsi ere mundu hortan. Frantzian lehen musika gaur egun da japa, eta nahi dugu erakutsi ere Euskal Herrian badela japa hori. Ouais, moi je suis né en Iparralde et je suis Bellary Precht et j'apprends aussi au contact des AOBC et concrètement c'est un plaisir d'évoluer, de grandir grâce à eux, parmi eux et c'est aussi une façon pour moi de revendiquer le fait d'être d'Iparralde et d'être un Euskaldun. Diskoan lankidetza bat izan dute. Euskal Herriko rap mugimenduan pieza garrantzitsua den Odei Barroso raplariarena. Guretzat beti izan da erreferente bat,
rap munduan, Euskal Herrian, eta behar ba erreferente bakarra zuritxarrez. Eta beti joan gira erreferente batzuen seka Frantzia, Belgika, Estatu Batuetara edo Erresuma Batuetara, eta nahi genion ere pixkat hori eskertu, kantu horren bitartez. Berak indu ere gure bideoklipa, gaur egun ere eskintzen digu materiala, eta sekulako laguntza da guretzat, eta eskertu nahiko ginuke ere hori. Sostengoa da ere, denek ezagutzen dugu Odei, denak badakigu nolakoa den, eta sostengatzen dugu ere bere musika parte hartu izan dugu bere bideoklipetan, entzuten dugu, joaten gira bere kontzertuetara, beraz, hala, bai. Taldekide guztien artean idazte dituzte hitzak eta errimak, elkarlanean eta kolektiboki. Egunerokoan bizi dituzten gaiak dira nagusi, kaleetako soinu bandak. Bai, azken finean, esan bezala guk kontatzen dugu edo gure realitatea, ezagutu duguna garaian, Germanen kasua, gure kasuan izan zen Oianek esplikatu zigun pixkat, bere aita bizi izan zuelako, bizi izan baita Irunian eta esplikatu zigun hori. Gero gu ibili izan gira ere Baionako kaleetan, entzunak izan ditugu historiak, eta guk entxatzen gira gure maneran, historia hori berpizten, baina kantuaren bitartez eta japaren bitartez. Eta gero egia da gure mundua ere txikia dela. Hau da, Ipar Euskal Herrian bizi gira, eta gure mundua aski txikia da, beraz denak ezagutzen dugu elkar, eta gero egia da norberak ekartzen duela berea. Nik beste realitate batzuk bizi ditut, zen ni Hendaiak naiz, eta beraz batzutan testuetan gehiago nabari da Hendaiak naizela, baina hori norberak ekartzen du berea. Bai, behar da denetarik egan duzun bezala, baina gai harinak, azkarragoak ere bai, baina bizitzen duguna nahi dugu egan, eta japarekin egiten dugu. Hori da, gero badira kaleak eta kaleak, gu ez gira hiri handi batean bizi, baina baitugu hainbat gauza egiteko. Eta ne ustez, edo kaleetan, edo hondartzan, edo baserrietan, baituzu gauza batzuk egiteko. Eta potxola da, eta ondia da Euskal Herria, eta hainitz historia badugu, beraz nahi dugu egan musikarekin bai. Eta bereziki soinu hori, 13 ditzen dena, gai biziki importanta zen guretzat, eta gazteak dantzatzea 13 janez guretzat berezi biki garaipena bat. Konkista diskoak digitalean ikusi du argia, eta zuzenekoetan egiten dute eztanda bestiek. Zerura begira, galde egiten izagain unote den egia. Zer den zilegia, tiro baten gatik galtzen delarik bizia. Bat hiru bat, ezin sinetxia, guraso batek galdu zaindutako azia. Markoak igurtziak, eriotzak oraindik badu gustu gazia. Nael Malik Usekin, Jose Mari Agustin. Disko fisikoarena sinpleki ez dugu ateraz egitura eskasagatik eta antolakuntza eskasagatik noizpenka. Eta nun aurki daiteke plataforma guztietan sinpleki. Eta gero plataforma entzuteko aukera da, baina guk nahiago du jendea hurbiltzea zuzenezko kontzertuetara, eta hor gozatzea musikaz, bizirik atxiki behar baititugu gure eszenak, ez? Bai, hasi gira zabaltzen ere Donostian egin ditugu batzu, eta gure helburua konkistatzea da, Euskal Herria konkistatzea. Beraz, iparaldearekin hasten gira, eta gero joango gira, nahiko ginuke joan hegoalderuntz, baitugu data gutxi batzu, baina espero gehiago garatuko dela, eta hori da gure helburua. Bai, entxatzen gira gure tokia atxematen eszenetan, eta guretzat japa gauza aktibo bat da ez ere. Izan eszena gainean, baina bai publikoa ere aktibo izan behar da, eta espektakulu bat da ez azken finan. Eta ikusiz ere jaten ditugu hitzak eta behar da gorputza askatu. Eta pixkat punkia da egiten duguna, baina nire ustez japak ere badu punki zerbait ez. Bai, hori helburua da, ejan duzun bezala, da zuzenean aurkeztea. Nire ustez, zuzeneak gabe ez da musikarik enentzat, beraz lantzen dugu estudioan, etxean, gero zuzenean bukatzeko. Zuzenekoa asko eskeni ditugu,
Eta izan ditugu ere zuzenezko batzuk periferietan, eta batez ere bat gogoan dudana hor izan da Baionako Zup auzoan, eta nik uste badugula asko ikasteko haien gandik, eta haiek gure gandik. Lehenak izan gira ekartzen japa euskaraz hango auzoetan, eta sekurako ajera izan dugu han. Ikusi ditugu ere pertsona batzuk militanteak, beste batzuk ezain beste, baina oso interesatuak guk egiten ginuen lanari ez. Eta oso polita izan zen bai. Egun kantu berriak lantzen ari da kolektiboa Mutrikuko Ame Estudioetan. Laster argia ikusiko duten rap erritmo eta errima. Ari gira hor Ame Estudioekin lanketan, egin ditugu maketa batzuk, 5 kantu berri, gai berri batzuekin eta entxeatu gira pixkat konkistatik urruntzen, hala ere, estiloan eta japeatzeko maneran. Baina bai, seguraski neguntan aterako da beste EP bat, izena ez da erabakia oraindik, bada lan, bada bide egiteko, baina ari gira bai, lanean.